Tarte hau Tolosako udalak babestu du. Arratsalde on denori, ja denbora pasa zaigu, zinegotzi guztik gaude, beraz Jose Luis, nahi ezunean hasiera emango diogu osoko bilkurari. Arratsalde on, hasi gaitezen lehenengo gaiarekin, eta gai zerrendak honela dio. Bat, ondorengo akta onartzean, 2016ko ekainaren eta 8ko ohizko osoko bilkurakoa. Denoi banatu zaizue, beraz, badago ezer zuzentzeko, esan eta zuzenduko dugu. Bestela, hau batez onartzen dugu, onartuta joko genuken, beraz, onartuta jotzen dugu, eta bigarren gaierekin jarraitu. Alkatetzako dekretuaren berri ematea, 2016ko ekainaren batetik 30-era. Hau da, laburpena, dekretu hauen laburpena pasatzen dizuet denoi, eta jakinean gainean zaudete. Dekretu baten ingurun, 11-11, dekretua bigarren horrian, aksari jaskaritzakoa da. Aksari 4.000 euroko ordain, 4.000 euro ordaintzea Koldobika Jauregi prozedura jartzen du eta jakineko genuke zer da irakurri dugu eta... Bai, adostu egin zuten aldeek prozeduran, badakizute ze prozeduran, Euskal Herriko plazako prozeduran, azkenean adostasun batea iritsi ziren aldeek guztiak, eta guk frankizia ordaindu behar izan du genuen. Seguroekoa frankizia, 4.000 euro. Ordaindu zitzaizkion 60.000 euro, eta enpresa Kamenabarrek 30.000 eta gainontzeko 30.000 seguruak. Eta hoien frankizia guk ordaindu dugu. Urrengon gaia historikoa da, urteak ditu gai honek eta eskartuko genuke adibidez batzordetik pasatzea ez, irakurri dugunen, pentsatu eta hortik antzigala, baina ideik ez genuen, eskartuko genuke pasatzea. Bestetik, 1082 dekretu ere pertsonalekoa da, eta jartzen du aipatutako prozeduran Tolosako udala agertzea hortarako abokatuak izan datuz, bigarren horri aldean. Ekainak 8koa da. Hau izango da, mutua unibertsalaren zea, hor nolabate mutua unibertsalai sartu diete liskar bat, sartu diete mutua unibertsala gure istripuen mutua izan zen, bere garaian gainera, eta 2007 baino lehenago egindako zea batzuk, kontratazio batzuengatik liskar bat sartu die Bartzelonan mutuari. Eta guk onuradun bezala, eta gu bezala beste udaletxe asko Euskal Herrian daude, Hernania adibidez, eta Sestao, eta udaletxe asko, aparte beste enpresa asko, totalean 2000 baino gehiago enpresa daude, onuradun bezala, nolabate mutu honek egiten zituen onura gehiago eman udalei nolabate erakartzeko, bere aldera erakartzeko, baino hoi dena izatezan segurantza sozialaren gain izatezan hoi dena. Orduan, oain liskar bat sartu diete eta beraz gu onuradun bezala hor gaude, sartuta liskarra. Ez ginen enteratu orain arte eta papatean izan du da enteratu berala. Orduan da, gure interesa defenditzeko. Beraz, jakinara gainean zaudete, eta hirugarren gaiarekin jarraituko genuke, lanpostu zerrendaren aldaketa onartzea, gizarte zerbitzuetako burua, badakizute honen buruz, hasieran nolabait jubilatu zanean titularra aldatu egin genuela, nolabait behar espezifikoak jarri genituen lanpostua betetzeko, nolabait posgradu bat izatea eta horrelako behar espezifikoak lanpostuari
eta prozesua egin da, eta prozesuan bat bakarrik agertu da. Baldintza betetzen zituenak, eta ez du ganditu. Beraz, oain proposatzen da, behar espezifikoiek bere garaian plenoa jarri zitunak, bertan bera ustea, eta lanpostuaren titulazio modua ustea lehen ezaukana. Hau da, diplomatu izatea, zerbitzu sozialetan, diplomatu izatea, zerbitzu sozialetan, lehen ezaukana. Hori da proposatzen dena. Beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa ezatela eskuan. Esplikatzatik, Jose Luis, egile esan gizarte zerbitzuko buruan perfila hitzein zanean batzordean, pixkat batzordekideak, eta baita sailean bertan bat zetozten gizarte langintzako persona bat izan bertzuela, baina azken urtetako esperientzian arabera baloratu zen baita ere erreparatzea kudeak eta gaiari. Gehien bat, gizarte zerbitzu sailak aztertzen eta artatzen dituen gai guztiengatik, baita ere kudeatzen duen aurrekontu kopuruagatik eta baita ere bere menpe duen personalangatik, ez? Horregatik, oinarrietan ezinbestekotzat jozan kudeaketan esperientzi bat eskatzea. Orain, Jose Luisek adierazi duen bezala, persona bakarra aurkeztu zen perfil hori betetzen zuena, eta azkenean ez du gainditu, beraz, orain oinarrietatikan ezinbesteko adierazpen hori kentzen da, eta kudeaketan esperientzia baloragarria izan liteke hori oinarriak onartzen direnean eraukiko dugu. Behintzat ez degula ahaztutzen kudeaketaren garrantzi hori aipatu nahi. Beraz, proposamenaren alde daudenak, altxa ezatela eskuan, beraz, onartutat emango genuke hau batez. Eta hurrengo gaiarekin jarraituz, laugarrenak honela dio. 2015ko kontu orokorraren onarpena. Beraz, Paulino, Begoña. Bere momentuan kontuen batzorde bereziak onartu zituen bere onespena eman zien kontu orokorrei. Egon da jende aurrean, 15ko epean, 15 eguneko epean, zuzen ekainen 29 argitaratu zen, uztailaren 18 arte, ez da alegaziorik izan, eta orduan egoin eskatzen zaio plenoari kontu orokorroiek, 2015ko kontu orokorroiek onartzea. Badago zerbait esatekorik, jarriko genuke bozketara, beraz, proposamenaren alde daudenek, altxa ezatela eskuan, beraz, onartutat emango genuke kontu orokorra, 2015koa. Bosgarrena, ondasun higiezinen gaineko zergaren kuotak finkatzeko funtsezko elementuek erregulatzen duten ordenantza fiskalaren aldaketaren onarpena. Hau nola batea esairako onarpen izango litzateke, ez? Ikengot, Gabon. Bosgarren mundukin azten bali magea, hemen aipatzeko izango zen, maiatzan jaso genuela Foro Aldunditik bidalitako ondasun higiezinen, lurzoruaren eta eraikinaren balore ponentzia berriaren proposamena. Aldundiak balio katazalak eguneratzeko beharrak ikuste zituen, azkeneko berrikuspena 2001 egin zena. Hasieran jaso genuen udaletxean jasotako proposamena aztertu zanen, teknikoek gehien bat ikustezena zen homogenizazio falta ikustezala bidalitako proposamenean. Bilera bat egin genuen Foru Aldundiko jendearekin, azaldu genituen gure dudak, eta gero horrez aparte egin genuen ogasun batzorde bat, eta ogasun batzorde hortan erabaki izan sasi alegazio bat bidaltzea Foru Aldundia diputaziora. Handik 10 egunera gutxi gora bera erantzun ziguten ontzat hartzen zituztela gure alegazioak, eta horrela adibidez, lortu izan genuna zen, barribidez Nafarroa etorbidea eta Gudari kalea gelditzen ziela pixkat inguruko eremutik kanpo bere tasaziotik nolabait edukitzea, bere inguruko eremuaren tasazio bezala, edo gu pentsatzen genuna zen ona zena. Larramendin auzoan ere, lortu da baita ere bere balioa, Gipuzko Foru Aldunditik proposatutakoa, baina pixkate bajoagoa izatea, pixka kontutan
izan da bero kokapena eta orekatua izan dadin bere antzeko dituen eremuarekin. Eta gero idena kontutan hartuta, azkeneko joan den asten, ogasun batzorde bat eduki genuen, eta ogasun batzorde honetan diktaminatu genuen azan 2016 urtean jaso genuen diru bilketan eguneratutan nolabait bermatu egin behar genula, diru sarrera horiek hurrengo 2017ko aurrekontuak egiteko unen, eta karga tasa edo aplikatuko genituen tipoak izango ziela hurrengoak. Industria eta hirugarren erabilerako lurzoruan dauden hiri ondasunak 0,60koa izango zen, eta gainerako hiri ondasunak ediko zuten tipoa izango zen 0,287 edo 79. Hori da ogasun batzordean diktamina jauna. Beraz, badago ezer esatekorik, bozketara jarriko dugu proposamenaren alde aldenek, altxa ezatela eskuan, beraz, hau batez onartuko genuken, eta hurrengo gaiarekin jarraitu. Eta honek honela dio. 2016 kreditu aldaketarako espedientea, finantza irakortasuna ebaluatzeko txostena, komunikazio udalbatzari. Kreditu aldaketarako 2016 espedientearen onarpena. Hemen ere, kasu honetan, presentatzen duguna edo aurkezten duguna lehen honetan, izango zen hirugarren kreditu aldaketa. Kasu honetan, aurkezten dugun kreditu aldaketa izango zen lotuta egongo zen 11. gaizarrendan azaltzen den 11. puntuarekin, Euskal Herri plazako hotel jatetxe kafetegi pleguarekin, eta kasu honetan behartuta gaude kreditu aldaketa bazaltzea, zeren pleguan azaltzen den dotazio ekonomikoa beti lotuta egon behar du, partida ekonomiko batekin, eta hori da kasu honetan gauzatuko genukena. Horrez aparte, kreditu honetan baita ere sartzen duguna da beste 11.000 euro izango zana, San Juanetan ematen ditugun benerak bukatu izan zian, kristianek ez zeukan benera, eta gero nabaia bukatuta zuenez, egin duguna izan da pixkat lote bat erosi hurrengo bi legialditarako gutxi gura dela. Eta orduan azkenean kreditu aldaketa izango zen osoan 311.000 eurokoa, eta banetuko zen 300.000 lehen aipatu dugun gaiaren zat, eta finanziatuko zen erakinetatik, eta beste 11.000 euro. Horiek finanziatuko zian ordain saritatik, eta izango zen kreditu transferentzia baten bidez. Badago ezer esatekorik, proposamena jarriko dugu bozketara, proposamenen alde daudenek altxa ezatela eskuan, beraz, hau batez onartuko genuke. Eta horrengo gaiarekin jarraituz, honek honela dio, 2016 kreditu aldaketarako espedientea, finantza irakortasuna, ebaluatzeko txostena, komunikazioa udalbatzari. Nola batxe bestearekin lotutako gaia da, eta gai bat bezala izan behar duke hasiera batean, baina bueno. Bai, beti aurrekontua edo kreditu aldaketak egiten dutugunean, egiten dugun komunikazio hau, legeak horrela eskatzen duelako. Kreditu aldaketa honek egiten duena da defizita areagotu, udaletxeren kasuan, berez izaera administratiboa duten erakundeetan. Batez ere, diru zaintzak erakina erabiltzen dugulako. Gastu araua ere legeak jarritako mugak gainditu egiten du berriro ere, muga baldin bada 100 kasu honetan ja 118 gaude, baino arrazoia berdina da, diru zaintzak erakina erabili izana. Eta, egoera honetan, betetzen ditu udalak, legeak eskatzen dituen baldintzak, plan ekonomikoa ez egiteko eta horren ordez komunikazio hau egiteko plenoan. Komunikazio honetan adierazi behar da zein den finantza egoera iraunkorra da edo ez. Egiten diren aldaketakin orain batez ere 300.000ko inbertsio bat da, beraz ez da errepikakorra, eta beste alde aurrezki garbia esarrere arrunten 105 jarraitzen du izaten, beraz, nik uste egoera finantziora iraunkorra dela.
Jose Luis, hau komunikazioa da, berez ez da bozkatzen, edo? Hau ez, jakinaren gainean geratzen da. Beraz, bukatua balin badago, jakinaren gainean geratzen zerate, eta hurrengo gaiekin jarraitu. Eta hauek igual, hirurak batera igual egingo genituzke, azkenean zer ikusia dutelako hirurak, eta, bueno, nola bate pasa dira gainera beste organoetatik, tolargitik, batipat, eta azkenean laburpen beste modura esan proposatzen direnak da pixka bat tolargin egoera legearekin bat jartzea, nola bate, naiz eta horrela funtzionatzen du. Baina lege aldaketak etorri dira, eta bueno, eskatzen du nola bate, lege aldaketa aldaketa batzuk hartzea, akordio batzuk hartzea, eta batipat gero, nola banatuko diren tolargiren etekinek ere bai regulatzea. Eta hoi egiten da, orain proposatzen diren akordioetan. Lehenengo akordioa izango litzateke, nola batien, Tolargi SL, Tolosako udalaren berezko baliabidea eta zerbitzu teknikoa izendatzea, hoi izango litzateke, akordio bat. Bigarrena izango litzateke, horren arabera, nola, teknikoa dan, udalaren baliabide teknikoa, bitarteko teknikoa den, nola batxe gestiorako, nola gestionatu behar duen zerbitzu hori, enkomendatzea o ematea, eta arautzea, eta hori da, bigarren akordioa, arautzen da, orain arte ematen den moduan, bakarrik etekinen banaketa bakarrik da berria, regulatzen dena. Eta hirugarrena izango litzateke, hoien arabera, tolargiren junta orokorra bezala plenoa da, eta funtzio horietan estatutuak aldatzea. Hau da, estatutuak esatea nola bate, espreski, tolargi bitarteko, udalaren bitarteko teknikoa dela. Lan horiek egiteko. Eta estatutuera hori jartzea. Hoi dira, hiru erabakiak hartu beharrekoak. Hor dazkazute, testualki hirurak pasa dira. Hirurak zeatik, tolargitik, naiz eta baldintzatuta daude udalplenoak hartuko duen erabakiari, baina denak onartu ditu tolargik eta denok ordezkatuta zaudete erakunde horretan. Beraz, jarriko genuke bozketaran, proposamenen alde daudenek, altxa dezatela eskuan, beraz, hiru gaiak onartutzat emango genituzke. Eta hurrengo gaiarekin jarraituz, Tolosako 11. da, Tolosako Euskal Herria plaza bat B eraikinean hotel jatetxe kafetegi zerbitzuak esleitzeko kontratazio espedientia onartzea. Honi buruz, ja aurreko plenoan onartu ziren nola batxe baloraketa ekonomikoa, ebaluazio ekonomikoa eta anteproiektua, eta oain proposatzen dana beti ere jarrita baldintzatuta epe barruan ez dela negaziorik aurkeztuko, ja kontratazio egiteko baldintzapleguak. Baldintzapleguak aurkezten dira eta oik onartu behar dira. Eta proposamenak hau esaten du. Lehena, onartzea Euskal Herria plaza bat B eraikinean hotel jatetxe kafetegi zerbitzuak esleitzeko oinarri orokorrak. Obra publikoko emakida kontratuaren bidez. Konzesioaren epea 30 urtekoa izango da. Onarpen hau baldintzapean ematen da. Hau da, baldin eta alegaziorik aurkezten ez bada, hotel jatetxe kafetegi zerbitzuak ezartzeko bidegarritasun planaren eta eraikitzeko eta ustiatzeko aurreproiektuaren jende aurreko tramitean. Bigarrena, onartzea Euskal Herria plaza bat B eraikinean egokitzekoa den hotel zerbitzuaren lotea esleitzeko oinarri espezifikoak eta hotelaren kudeaketa arautuko duten baldintza teknikoen plegua. Hirugarrena, onartzea Euskal Herria plaza bat B eraikinean
egokitzekoa den hotel kafetegi jatetxe zerbitzuaren lotea esleitzeko oinarri espezifikoak eta hotel jatetxe kafetegiaren kudeaketa arautuko duten baldintza teknikoen plegua. Laugarrena, onartzea Euskal Herria plaza bat eraikinean egokitzekoa den kafetegi jatetxe zerbitzuaren lotea esleitzeko oinarri espezifikoak eta jatetxe kafetegiaren kudeaketa arautuko duten baldintza teknikoen plegua. Bosgarrena, 300.000ko gastua baliatzea 2016ko ekainaren 28an hasierako izaeraz onartu zen kreditu aldaketaren kargura. Kopuru hau udalak eman dezakeen gehieneko diru laguntza da. Hanoek igual ekarriko du kontzeptua aldaketa, baina, hori da, 300.000. Seigarrena, adjudikatzeko prozedurari hasiera ematea eta horretarako lizitazioaren dei egitea duean, estatuko boletin ofizialean, Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta kontratatzailearen profilean. Proposamenak aurkezteko epea 52 egunekoa da, iragarki duean argitaratzen denetik zenbatuta. Hau da proposatzen dena. Beraz, zuek esango dezute, zerbait esateko hori bali mauk bezute, bestela bozketara jarriko genuke. Bai, gure aldetik amintzat argi daukaguna da, eta argi dagona da, Tolosak daukan aktibidade volumena ikusita, bai larunbateroko azokak diala, bai azoka berezi, edo ostegutan egoten dian ekitaldi desberdinak diala, bai udazkenean sortzen zaizkigun ekitaldi andana, mordoa diala, izan masakoralak, izan txontxongiloak, izan Babarnaren festa, edo gozogileena, edo txuletaren azoka, edo danadalakoak, badu behar bat Tolosak, guain arte, kanpotik antzetuzen horiei lotan gelditzeko eskaintza falta bat agerikoa da, azken urteetan horren jakitun zan udala, eta zentzu horretan bintzat argi zegon, edo argi genuen denok, aurreko legealdian ere, espazio bat behar genula lotarako, ez? 2000 gu alkatezan gaundenen sustatu eta saiatu ginen ere proiektu aurrera ateratzen, arazoa finantziazioa ezan orduan, hau da, hartzaileak egon arren bankuak ateak itxita zituzten eta etzegon inungo aukeraik, bildurra zalako nagusi. Ea oaingoan egoera aldatzen den, gogoratzen naiz ere, garai hartan Euskal Herria plazako etxe bizitza gotazionalak, hau da, gaztentzako etxe bizitzak sustatu ziala, eta obra horri karga edo eraikinaren karga handienak egotzen zaizkiola, bai teilatua, bai fatxadak minimizatzeko proiektu honen kostea horrek lagunduzun proiektu hau merketzea, baina hala ere oraindik egoerak etzun albidetzen finantziazio iturri bat izatea eta ondorioz etzan ateratzea lortu. Zentzu hortan, proiektu honen garrantzia denok onartzen dugu, gure ustez lote bakar batean eta batzordean entzien dugu, hau da, bai hotela eta baita jatetxeak elkarrekin atera barko liake konkursora. Gure ustez elkarrekin zerbitzu beha eskaintzen da, zerbitzu komplementarioak dira lotakoak eta ostalaritza zerbitzua. Gainea egin diren azterlanak erakusten dute, alkar konpentsatu daitezkela momentu batzutan batak edo besteak izan ditzazken utxune edo gabezi ekonomikoak. Eta zentzu hortan iruditzen zaigu lote bateratua hobeto dela eta ala defendatu dugu batzordeetan. Baina proiektu daukan garrantzia ikusita eta iruditzen zaigu estrategikoa dela bai herriko garapen edo dinamizazio ekonomikoan lagundu dezakelako, beti ere jendea erakartzen duzun neurrin jendeane konsumitzen du, bertako konsumo, bertako lokal, bertako ostalaritza, bertako denda, bertako azoketan, eta zentzu hortan lagungarria da neurrin eta dinamizatzaia da neurrin, guk alde bozkatuko dugu, nahiz eta nabarmendu lote bakarraren ingurua iruditzen zaigula egokigoa zala, ez? Hala ere, aurrera eta ados edo bat egingo dugu proiektuakin iruditzen zaigulako bat egiteko garaia dela horrelako garrantzia duken egitasmo batek. Bai, Jose Luzek adierazi duen bezala, aurreko osoko bilkuran Euskal Herri plazan alojamendu kafetegi bat jarri izateko kontzesio espedientea abian jartzen da, eta hori jartzen da oinarrituta merkataritza sailak egiten duen azterketa batean, alojamendu eskari eskaintzaren azterketa horretan, ez?
Beraz, guretzako importantea jotzen dugu, egitura garrantzitsua dela uste dugu alojamendu berri baten eskaintza egitea herrian. Beraz, helburua hori da, ostatu zerbitzu bat ematea, eta ostatu zerbitzu horrek osagarri bezala du ostalaritza zerbitzua. Horretarako, gehien bat, ostatu zerbitzu horri lehentasuna eman nahian eta konkurrentzia ahalik eta handiena izan dadin planteatzen da loteak diktamenean Jose Luisek pixka bat adierazi ditun bezala, ezta? Lehenengo lotea ostatua bakarrik esleituko litzateke, hori utzi gelditu ezkero, bigarrengo lote batean hotel jatetxe kafetegia dana osotasunean eskainiko litzateke, eta hirugarrengo lotea, hau da, ostalaritza jarduera bakarrik lotuta egongo litzateke lehenengo lote horren esleipenarekin, ez? Egia da, udalak horrelako jardueretan ez daukala esperientzia handiegirik, planteatu dan bezala da alojamendu eskaintza hori egiteko ahalik eta modu egokienean, teknikariak egin dituzten txostenen arabera, beraz, eta Ibaiek aipatzen zuen helburu horrekin bat etorriaz, emaitza positiboak izaten dituen. Beraz, proposamenaren alde daudenek, altza ezatela eskoan, beraz, hau batez onartu zatemango genuke, eta horrengo gaiarekin jarraitu. Eta honek, honela dio, 12. Tolosako udalerrian kaleko salmenta arautzen duen ordenantzaren aldaketa. Proposamenak honela dio, eta, bueno, gero nola batxe mamiak adieraziko ditu nereak. Proposamenak honako du, Tolosako udalerrian kaleko salmenta arautzen duen ordenantzan hutsune batzuk zeudela eta aldaketa batzuk egitea proposatu da. Proposamen horiek aztertu ondoren erabaki da, lehena hasierako onespena ematea Tolosako udalerrian kaleko salmenta arautzen duen ordenantzan egindako aldaketei, aurkezten den txostenaren arabera. Bigarrena, aldaketak jende horrean jarrita edukitzea, 30 lan egun iragarkiak Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunetik kontatzen hasita, erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko. Hirugarrena, aurreko atalean aipatutako epearen barruan ez bada reklamaziorik edo iradokizunik aurkezten, proposatutako aldaketak behin betiko onartutat jotzea. Zerbait esan behar dezu, zerbait Gaur hemen aurkezten dana gutzako tramite gutxi bat dirudina, azken finean ordenantza edo kaleko salmenta arautzen duen ordenantzaren aldaketa puntual badana, eta hau batez onartuko duguna, badirudi gauza oso sinplea da, lagunatzen ezagola ezer, baino nik bai nahiko nuke honen atzean dagoen lan itzela azpimarratu. Ontarako iristeko lehenik eta behin zerkausiko eta azoketako produktua saltzen duten nekazariekin, pertsonek guztiekin elkarte bat sortzea adostu zen. Elkartea sortzearen eta elkarte baten beharra azpimarratze eta egote horren bidez lortu zen beraien ahots bakar batez hitz egiteko elkartea garatzea. Ondoren ordenantza honetan adostu dian aldaketak beraiekin batera konpartitu ziren. Kriston lana eginda, azkeneko urtean Tolosako azokaren dinamizazioan, hor daukagu larun batetan jartzen den sukaldatzeko postu hori ere hor dago, eta lan guzti horren ardura nagusiki azoken dinamizazioa eraman duen pertsona batek du, eta azkeneko 3-4 urteetan buru berarri lan egin duna bere maitasun guztiakin, bera Arrate Iturbe da, eta gure aldetik eskertzaik bihotzekoena, sentikorrena, kriston lana egin du. Eta bere ondorioa gaur guri esku altxaz onartuko dugu, baina hemen atzean izugarrizko lana dago, izugarrizko maitasunakin egin duen lana Gutzako eta Tolosan altxor badan azoka horren dinamizazioan, modernizazioan, garapenean eta erakargarri egite horretan, horren bide horretan,
kriston lan indartsua egin du gutzako eskartu egin behar da berari egin du lan guztioi, eta eskartzea dagokit jo nintzaigulako, eta netzako arduraz, penaz ikusten dut, jo nintzana, arduraz ere, horrelako pertsona bat eta horrelako perfila dukan pertsona bat topatzea ezalako bat erresa. Eta zentzu hortan arduraz bai ikusten dut, postu hori momentu enten umezurtz dago, eta bildurra ematen dit, horrelako pertsona bat topatzea ezalako erresa, ez? Orduan zentzu hortan egin duen lan guztia hemen publikoan eskertu, sator lan eta sukaldeko lan asko egin du, ikusten da ez dan asko, baina gero gauza txikitan nabaritzen dana, eta eskertza dugu eta arduraz ikusten dugu postu horren kudeak eta dinamizazioa nork hartuko duen eta bete behar dela jakite horri, nola erantzungo zaion ikustea, ez? Esan bezala pena bada, beste udalerri baten eta beste azoka baten dinamizazioa jundalako eta lastima bada. Baina, mendik amintzat gure eskertza adirazi arrateri. Beraz, proposamena. Tolosako azoka lehenengo sektore jarduera, produktu eta profesionalen erakusle eta udalerriko eredu ekonomiko eta sozialen oinarritako bat da, gure ondare natural eta kulturaren babesle. Azokak eragin zuzena du Tolosako ekonomia eta gizartean, eta berez ezinbestekoa da azoka ekoizle eta saltzaileen alde egitea, eta hauen lana eta balioa goraipatu eta ikustaratzea. Azokak indartu eta sendotzeko helburuarekin, udalak azoka eta honekin erlazionatutako eragile ezberdinekin lankidetza dihardu. Honen eredu da, adibidez, 2016 ekainean Tolomendi Landa Garapenarekin elkarterarekin sinatutako lankidetza azoka akordio markoa. Nun besteak beste, honako helburu nagusiak zehazten diren. Azokaren esentzia oinarria hartuta aktibidadea ekonomia indartzea, azokaren ezagutza bultzatzea gizartean, eta azokako eragileen antolaketa eta elkarlana bultzatzea. Garaikoa elkartearekin, hala nola beste baserritar azokekin eta tokiko ekonomiaren zerikusia duten beste sektoreen eragileekin. Aldi berean, orain gutxi aurkeztu berri den Euskal Herriko Unibertsitateko egindako tokiko nekazarien azoken eragin ekonomikoa eta sozialaren azterketak Gipuzkoako lurraldearen elikaduraren estrategia baten eremuan argi ikusten du azokak bai Gipuzkoan eta Tolosan duten inpaktu positiboa, tokiko ekonomia eta gizartean. Ikerketa honek Tolosako udala eta Tolomenderekin bat datozen lan ildo batzuk irudikatzen ditu, eta hauek garatu ahal izateko ezinbestekoak da eragile eta instituzioen arteko elkarlana. Udalak Tolomendirekin eta Garaiko elkartearekin elkarlanean, Tolosako azoka sendotzeko helburuarekin lanketa ezberdinak burutzen ari da. Horian artean aurkitzen da azoken kudeaketa, eta berez kudeaketa hau hobetu eta erraztu duten tresnen eta araudien berrikuspena ezinbestekoa da. Lanketa honek lehenengo sektoreentzako onura handiak ekarriko ditu, eta aldi berean tolosar guztiontzako. Testuinguru honetan, eta esan bezala, azokak indartzeko helburuarekin, oraingo honetan 2003ko irailaren 30ean Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratutako Tolosako udalerrien kaleko salmenta arautze duen ordenantzaren modifikazioa aurkezten dugu. Ordenantza honek merkataritza establezimendu finkoetatik kanpo egiten den salmentak arautzen ditu, hala nola larunbateko azokak eta azoka bereziak. Ordenantza honetan, barneratzen diren aldaketa hauek Tolomendi eta Garaiko elkartearen adostasuna eta onespena dute, eta beharrezkoak konsideratzen dira egun azokak bizituten erronka berrietara ahalik eta hoberen aurre egiteko eta egokitzeko helburuekin. Ordenantza honetan barneratutako aldaketak zerkausi, atadi eta berdura plazako merkatuei dagokie, hau da, bigarren eraskinean barneratutako edukiei. Aldaketa nagusiak honakoak dira. Lehendabizi ordutegia dagokienean. Ordenantzetan zehaztutako ordutegia alkate dekretuaren bidez aldatzeko aukera sartzen da. Honek malgutasuna ematen du bai ekoizle, saltzaile eta erosleen onurako izanik.
Honekin lotuta ordenantzan zehaztutako ordutegi aldaketa txiki bat barneratzen da baita ere, kargaren bigarren txanda ordu bat laurdenetetik ordu bat terditara izatera. Bestetik, azoketan saldutako produktuen jatorria, ezagutzea eta honen bertokotasuna bermatzea udalaren eta Tolomenderen lehentasuneko bada, eta beraz, aspektu honi garrantzia ematen dio ordenantza honetan bi aldaketa zehatz barneratuaz, ordenantzan barneratuta daude. Barneratutako beste aldaketa, baimenaren iraupenarekin erlazionaturik dago. 2003 aprobatutako ordenantzak urte baterako baimena zehazten zuen atadiko merkaturako postuak salbuespen izanik. Aldiz, ordenantzaren eguneraketa honek, salbuespen hau denboraldiko produktua saltzen dituzten saltzaileen luzatzen zaie baita ere. Aldi berean, zehaztapen berri bat barneratzen da, udalak postuen ajudikatzerakoan, urte osorako diren postuen kokalekua lehenetsiko duelarik. Izan ere denbolari jakin bateko postuak izatekoak azokan epe jakin batzuetan utxuneak sartzea suposatzen du azokan eta hori ekidiktea garrantzitsua da. Udalaren beste lehentasuneko bat, Tolosaren azokaren irudia eta marka indartu eta sendotzea da, eta horregatik azokako logoa duten poltsak erabiltzea derrigorrezkoa izango da larunbateko azokan. Salbuespena izango da ekoizle edo saltzaile berak bere marka propio baldin badu eta beti ere poltsa horiek konpostagarriak badira. Tasen ordainketaren inguruan, ordenantzean eguneraketa kuota desberdinduak ezartzen ditu, bai ekoizle eta saltzaile izanaren arabera. Alde batetik, mahai bakoitzeko kuota finkoa egunekoa esartzen da, eta bestetik, ekoizle edo saltzaile izategatik, kasu honetan, ekoizle izaeraren definizio berri bat sartu da Gipuzkoako Foru Aldundiaren definizioarekin bat datorrena. Eta definizio honetan, egun azokan ditugun saltzaileako ez dira barneratzen. Hori dela eta, testu berri bat erazten zaio artikulu horri, nun naiz eta ez bete aurreko artikuluan aipatutako baldintzak, norberak ekoiztutako produktua saltzen dituenak ekoizlera izango du, baldin eta ordenantza hau indarrean jarri aurretik zerkausiko azokan postua badauka. Udalak postu guztiak errebisatuko ditu eta hauen ekoizle eta saltzaile izaera duten edo ez zehazteko. Azkenik, ekoizle eta baserritarren elkartzeari garrantzia emateko helburuarekin 15 puntu artikuluan aldaketa barneratzen da. Azokako ekoizle eta saltzaileak beraien kezkak edo eta proposamenak banak adierazi beharrean aukera izan dezaten garaiko azokako baserritar ekoizle eta saltzailearen elkarteko batzordearen bitartez egiteko. Eta Ibaiek esan duen bezala, hau sekulako sukaldeko lan bat izan da hone iristeko, bertan baserritarrak, baita dinamizatzailea buru belarri dira, udal teknikariek ere, eta denei eskertu azkenen adostasun batera iritsi garela, eta sukaldeko lan hori oso importantea dela. Tolomendin momentu honetan utxune badago, Arrate bere postua beste enpresa batera bideratu da, bere ikasketarekin lotutako lanpostu batera joan da, eta momentu honetan Tolomendi eta udalaren ardura da, eta momentu honetan elkarrizketa ezberdinak egin dira, eta irailean edo suposatzen dugu pertsona berri bat izango dugu. Beraz, proposamenaren aldeak altxa ezatela eskuan, proposamenan hau batez onartu dugu eta horrengo gaiarekin jarraituz, honek honela dio, bide publikoan terraza jartzea arautzen duen ordenantzaren aldaketa. Eta honek proposamenak honela dio, bide publikoan gero eta gehiago ikusten dira erakuslekuen bidez jarritako saltokiak eta jarduera komertzialen elementu osagarriak, dekorazio elementu eta kartelak. Jarduera horiek ez daude araututa eta beraz ez daude inolako irizpiderik egoera horiek kudeatzeko eta baimentzeko. Horrela, jarduera horiek arautzeko bi aukera daude. Bi gai horiek arautzeko ordenantza bat egitea, edo eta bide publikoan terraza jartzea arautzen duen udal ordenantza egokitzea bi gaiak uztartuz. Ikusita beste udal batzuetan egindako arautegiak, komenigarriagoa ikusten da bide publikoan terraza jartzea arautzen duen udal ordenantza aldatzea, izan ere ez du zentzu handirik bi ordenantza izatea lurzoru publikoen okupazioari buruz. Horrela, ordenantza honen tituluak datu egingo da ondoren adierazten den moduan.
Bide publikoan terrazak, produktuen salbenta, erakuslekuak eta jarduera komertzialen elementu osagarria jartzea arautzen duen udal ordenantza. Gainera, lurzoru publikoaren okupazio berriak arautzeaz gain, terrazen inguruan zehaztapen berri bat barneratzea beharrezkoa ikusten da. Udalak bide publikoan antolatutako ekimen konkretuetan okupazio baimena errebisiatzeko aukera, larunbateteko azokak, festak eta bar. Horrekin batera, tasa fiskalen ordenantzara egokitzeko aldaketa bat barneratu beharra ikusten da, lizentziaren iraupenari dagokionean. Azkenik, arau haustearekin loturiko artikularen kasuan isun kopuruak aldatzea beharrezkoa ikusten da. Gaia aztertu ondoren erabaki da. Lehena, hasierako onespena ematea bide publikoan terraza jartzea arautzen duen ordenantzan egindako aldaketei. Bigarrena, aldaketa jende aurrean jarrita edukitzea, 30 lan egun iragarkia Gipuzkoa aldizkari ofizialean argitaratu eta hurrengo egunetik kontatzen hasita, erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko. Hirugarrena, aurrekoak talean aipatutako epearen barruan ez bada erreklamazio edo iradokizunik aurkezten, proposatutako aldaketak behin betiko onartutzat jotzea. Hau da proposamena, nolabait ordenantzaren aldaketari buruz egindakoa. 2000ko ekaina 8an Gipuzkoako aldizkari ofizialean bide publikoan terraza jartzea arautze duen udal ordenantza argitaratu zen. Orain 5 urte pasa eta gero, espazio publikoaren erlazionatutako behar berriak identifikatzen dira udalerrian, eta hori dela eta ordenantza honen modifikazioa egiten da. Eta zeintzuk dira behar berri hauek, eta zer bilatzen du udalak ordenantza aldaketa honekin? Tolosar guztiok eta bisitariak disfrutatzeko duten udalerri atsegin eta eroso bat izatea, bai aisiarako, erosketarako eta udalerrian antolatzen diren beste elkitaldi askotako. Helburu hau lehentasunezkoa da eta honela isladatzen da baita ere udalak Tolosanko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzu elkartearekin 2016ko martxoan sinatutako lankidetza akordio markoaren barnean. Bai Tolosar, bisitari eta herriko merkatari eta ostalarientzako ezinbestekoa da kale atsegin eta txukunak izatea. Pasiatzeko erakargarriak dienak eta berez Tolosan bide publikoa antolatu eta garbi bat bermatu duen lanketan dihardu udalak. Bide publikoak erronka berria dakartza eta hauei aurre egiteko planteatzen da bide publikoen terraza jartzea arautze duen udal ordenantza honen modifikazioa. Esan bezala guztion onurako eta nola ez Tolosako garapen ekonomikoa eta sozialaren bidean. Testu inguru honetan eta azkeneko helburu hauek buruan izan da ordenantza hau aldatzea erabakitzen da, eta zehazki ondorengo arrazoi nagusiengatik egun bide publikoan gero eta gehiago ikusten dira erakusleen bidez jarritako saltokiak eta jarduera komertziaren elementu osagarriak, dekorazio elementuak eta kartelak, jarduera horiek ez daude arautua eta berez ez daude inolako irizpiderik egoera horiei kudeatzeko eta baimentzeko. Hemen onartzen dugun ordenantza hau, gero ordenantza fiskaletan bai aldaketa bat izango ditu, eta hori batzordean aipatu genduen bezala, merkataritza azoken turismo batzordea proposamena ingo dio ogasun batzordera, gerora ja plenora ekartzeko urrian. Besterik ezean, proposamenaren alde daudenek, atxa ezatela eskuan, beraz, onartutzat emango genuke proposamena, eta 14. gaiarekin jarraitu, honek honela dio, ACES eskolaz kanpoko ekintza osagarrien programaren inguruan EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Honi buruz, esan nolabait alternatiboa ere aurkeztu dela, beraz, beti bezala irakurriko dugu lehenbizi aurkeztutako mozioa, gero irakurriko dugu alternatiboa, parte hartzeak, alternatiboa jarriko dugu bozketara, alternatiboa ateratzen baldin bada, beste mozioa bertan bera uzten da. Beti bezala, betiko jarrera. Orduan, hasiko naiz, oinarrizko lehenengo mozioa, EH Bilduk aurkeztutakoa honela dio. ACES programetan murrizketarik ez. ACES
eskolaz kanpoko ekintza osagarrien programa, duela 20 urte sortu zen lan arazo batzuei irtenbidea bilatze aldera eta aurten poderioz bilakaera handia izan du. Ikastetxeen behar izan pedagogiko batzuei konponbidea eskaini baitie. Egun, ikastetxe publiko askotan ezarrita dago eta eskolaz kanpoko ekintza ugari posible egiten ditu. Horien artean, liburuetegi zerbitzua edo eta arlo artistikoaren loturiko ekintzak aipa daitezke. Eusko Jaurlaritzak programa horiek murriztea erabaki du. Tolosan bertan ere nozitu da murriztea. Samaniego eskolan, liburutegi zaintzarako lanaldi osoko lanpostua lanaldi erdiko bihurtu berri baita. Itxura batean, irizpide ekonomikoa hezkuntzaren kalitatearen irizpideari gainditzen ari zaio kasu honetan. Erabaki honen ondorioak larriak dira. Bat, behin-behineko langile askori eragingo dieten lan orduen murrizketa nabarmena dakar. Bi, aurren heziketa prozesuan atzera pauso nabarmena izango da. Programa hauek aukera eman diete ikasleei beste ahalmen batzuk garatzeko. Besteak beste, hezkidetza, elkartasuna, sozializazioa, behar bereziak. Gure iritziz, este prozesua ez da mugatzen ikastorduetara. Ekintzok aurren hasialdian heziketa prozesua aberazten dute eta irakasleen lanaren osagarri dira. Hiru, hezkuntza inklusiboaren printzipioa kolokan jartzen du. Programa hauek ikas komunitateko eragile ezberdinen parte hartzea eta elkarlana sustatzen dituzte, eta doako eskaintza izanik, familia orok parte har dezake egoera ekonomikoa horretarako muga izan gabe. Integrazioa eta sozializaziorako ezinbesteko espazioak dira, egoera soziokultural eta ekonomiko larrienetan bizi diren familia askorentzat gotorleku eta aukera izan daitezkenak. Hezkuntza komunitateko parte handi batek salatu du erabaki hau, sindikatuek eta guraso elkartek tartean. Gure iritziz, eskola liburutegien gisako egitasmoak desagerrarazteko tradutzean ipintzea onartezina da. Kulturari, jakintzari, hizkuntzari edota identitatearen eraikuntzari ateak isteak atzera pauso nabarmena dakar ikasleen garapen prozesuan eta ondorioz gizartearen eraikuntzan. Hau guztia kontuan izanik, Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Sailari eskatzen diegu. Bat, ez dezala programa hau bere horretan ezabatu eta errapara diezaiela ezabatzeak eragiten dituen albo kalpei. Bi, eskain ditzala alternatiba egokiak. Hiru, hezkuntza murrizketa politiketatik utz dezala, oinarrizko eskubide unibertsala den heinean. Lau, hezkuntzari dagokion erabaki oro, hezkuntza komunitatearekin eztabaidatu eta adostu ditzala. Bost, azkenik, babesa adierazi nahi diegu, programa hauen biziraupena bermatu eta babestu nahian lanean gabiltzan hezkuntza komunitateko kide guztiei. Hau da, Nolabatxe Etxebilduk aurkeztutako mozioa. Eta alternatiba bezala, EAJ-PNVk aurkeztutakoa, Nolabatxe honela dio. ACES programaren etorkizunari buruzko EAJ-PNVren mozioa. ACES, eskolaz kanpoko ekintza osagarrien programa, duela 20 urte sortu zen euskara ez zekiten irakaslei, hizkuntza eskakizuna eskuratu zuten irakaslei, lan irtenbidea emateko. Erabaki horrek ez zuen bestelako oinarririk, ikaslei begirako arazoak konponbidean jartzeko, baino gehiago izan zen irakaslei irtenbide bat emateko urratsa. Urten poderioz, bilakaera bestelakoa izan da, ikastetxeen behar izan pedagogiko batzuei konponbidea eskaini baitie. Egun, ikastetxe publiko askotan ezarrita dago eta eskolaz kanpoko ekintza ugari posible egiten ditu. Horien artean, liburutegi zerbitzua edo eta arlo artistikoarekin loturiko ekintza aipa daitezke. Horiek horrela, aitortu behar da bere garrantzia duela programa honek. Hala ere, egungo legediaren bilakaerak ikasleei begira sustatzen diren irakurtzeko ekimen berriak, ikastetxeei eskatzen zaizkien programa berriak, irakasleek duten prestakuntza eskaintza, Euskadiko herri liburutegiekin
abian jarriko diren planak eta liburutegien garapenak eskatzen duten birpentsatzea eta hausnartzea aurrera begira irakurtzailetasuna sustatzeko programa osoaren ibilbidea. Eusko Jaurlaritzak programa horiek murriztea erabaki du. Samaniego eskolan liburutegi zaintzarako lanaldi osoko lanpostua lanaldi erdiko bihurtu berri baita. Itxura batean, irizpide ekonomikoa hezkuntzaren kalitatearen irizpideari gailentzen zaio kasu honetan. Hori horrela, Tolosako udalak hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura sailari eskatzen dio ACES programaren etorkizuna baloratzeerakoan kontuan har ditzala. Bat, hezkuntza zentro bakoitzak programa honen inguruan egiten duen diagnostikoa. Bi, ACES programaren parte hartzen duten profesionalen ezaugarriak. Hiru, ACES programa egokitzen joango bada, transizio bide bat jorratu behar dela beti ere hezkuntza komunitatearen premiak asebetez eta inolaz ere ez hezkuntza defizita sortu gabe. Azken helburua delako, irakurtzaletasuna indartzea eta beste zenbait programen helburuak mantentzea edo indartzea. Hezkidetza, elkartasuna, sozializazioa, behar bereziak dituztenei arreta eskaintzea eta bar. EAJ-PNVk aurkeztutako mozioa. Arratsaldean, aurkeztu dugun mozio proposamenetan, saiatu gara EAJ-arekin adosten, ez dugu lortu. Ikuspegi desberdina daukagu itxura batian egoeraren jatorriaz eta diagnosiaz, eta ez da posible izan, eta ulertzen dugu neurri batian, hain zuzen ere gobernuan daude, gobernatzen ari dira, eta erabaki horiek beren alderdiak galtzea dira, eta normalaren barruan sartzen da, beste zegabe. Egia esan azte programa berezia da, jatorri kuriosoa, alegia irakaskuntza sisteman zuden irakaslei zera labor bat emateko sortu zat. Dena den gerora, ondorio positiboak izan ditu hezkuntzan, oso programa eskoletan, eskola publikotan oso programa maitea da, nolabait hezkuntzan osagarri diren hainbat ekintza eta ekimen eta matematika, fisika eta kimika eta haratago jakintzak eta persona azteko modu bat ematen duelako, bai liburutegi programan bidez, bai arte plastiko eta beste hainbat ekimenen bidez zabaldu duelako, ez? Eta hori bereziki interesgarria da eskola publikoan hainbat familietan, batez ere krisi ekonomiko egoera bizi gara honetan, eman die horien seme-alabei aukera sakontzeko bere hezkuntza prozesuan ez bakarrik jakintza formalean, ez bakarrik jakintza kurrikularrean, baita, hemen esaten bezala pozian, elkartasunean, ezikitzan, sozializazioa eta beste hainbat aspektu lantzen direlako programa horren bidez. Eta itxura batean, arrazoi ekonomikoak medio, Jaurlaritzako hezkuntza sailak programa hori murrizteko bide hartu du. Eta bidea ez da plazak desagertu zartu, baizik eta plazak bukatzen direnean, irakasle garai batean euskaldun ez ziren irakasle haiek jubilatzen direnean edo plazak ez dira berritzen, edo plazak lanaldi osokoak direnean, larardi erdiko bihurtzen dira. Hori gertatu berri da Samaniegon, kezka daukate hori zizitutan ere bai, atorretan gertadakiekela ze liburutegiaren ardura duen pertsonak jardunaldi osoan dago, eta atorretan jubilatu egiten da, eta ez dakite gerora ze gertatuko da. Eta testuinguru horretan aurkezten dugu mozioa, irutzegulako hezkuntza, hau da, gizarte honen jakintza, gizarte honen etorkizuna, nolabait faktore ekonomikotik kanpo egon behar dela ez direla murrizketak egon beharretan, inbertsioen behar da, inbertitu behar da, diru gastatu behar da. Gertatzen azken urteotan, jakintzaren inbertsioaren gutxiagotzea ikusten nahi gehala, Eusko Jaurlaritzan, ez dago bakarrik. Eta garapenen esaterako azken urteotan inbertsioak ere jetxin dira. Eta jetxin da EAen, ikerketa garapenean inbertitzen den, barne produktu gordinarekiko inbertitzen den diruaren kopurua. Eta hori, Oain arte goden politika baten kontrako politika izan da, azkeneko lagurtean ez da, oain arte ikusten ohituta geudena. Igual, paradigma aldaketa baten aurrean goden ez da, hainbat planteamentutan. Hortaz, horretik aurkeztu dugu mozio hau. EAJ-ren mozioa gure ikuspegitik ez dio heltzen muinari.
Gaina asko zentratzen da liburutegien kasuan, eta ez da liburutegien kasua aztertzen ari geran kasu bakarra. Aztez programak ez dira bakarrik liburutegi eragiten, besteen bat jarduere ere eragiten die, eta, bueno, EAJaren mozioaren kontra egingo du, gure orduan ez abozko dugu, Olako prozedura, ez zabaitzen gure dutzen EAJaren mozioa nahikoa kontundentea dela, eta nahikoa sendotasunez aldarrikatzen dituela Tolosan eskola publikoak dituen beharren defentsa. Bai, atxaldean, bueno, ez da gu gobernuan gaudelako gure posizioa zuen kontrakoa dela. Osea, hemen guk planteatzen gure proposamen honetan esaten duguna da, guk AFEX bera ez dugu zalantzan jartzen, guk esaten duguna da, baloratu behar dela. Bera, baloratu, 20 urte ez dira alperrik pasa, hau sortu zenean izan zen ez duzen ere, esantan bezala, zenbait irakasle kopuru handia, ez zaukan egiaztatuta bere hizkuntza eskakizuna eta ezin etzan hezkuntza sisteman kurrikuluan txertatu, orduan hoien etzako lan osagarri bat sortu zen, eta hoiek plazoiek hor egon dira, eta hemen planteatzen gabitzena da, 20 urte ez dira alperrik pasa, eta gaur egun AFEX horretan dabiltzanan ikastetxe bakoitzan funtzio jakin batzuk betetzen ditugu. Esaten duguna da, hori aztertu inberda eta hezkuntzari esaten dugu aztertzeko. Eta esaten duguna da, hezkuntza komunitateak behar duena izan behar duela guk ez dugu esaten dagoelako jarraitu inber denik, hori da zuek esaten duzuena. Guk esaten duguna da, badago, baloratu izan daila eta beharrezkoa da, eta hezkuntza komunitateak hori edo beste zenbat programa barrema ditu, diru baliabide jarri behar dira horretarako, hori da guk planteatzen dugun hemen. Balorazio hori egiteko, eta balorazio egiteko esaten duguna da, batetik ikastetxearen diagnostikoa kontutan hartu behar dela, ikastetxeak zer dion, kontutan hartu behar dela AFEX programan dauden irakasle edo irakasleen ezaugarri profesionalak, zehor batzuk era batera edo bestela espezializatzen joan dira, eta gero horren baitan erabakiak hartzeko. Hezkuntzan aurrekontua igo eginda, osea hemen errexitze egiten da murrizketa daude, aurrekontua igo dira, Jaurlaritza osoan aurrekontuak igo dira. Gertatzen da ez dagoela gauza guztietako eta programa guztietarako dirua, eta inberdira programak baloratu inberdira, ebaluatu inberdira, eta horren baitan egokia bada, egokitu inberda, eta guesten duguna da, beharrezkoa bada egiteko. Ez dugu esaten kendu behar denik, arazo ekonomikoak daudelako. Premiak handiak dira, hemen udalean ikusten dugu. Udalean ere, gauza gehiago dituzke, eta ezin dugu egin, ditugun baliabide mugatu direlako. Eta guk urtero ere, aurrekontua goruz dikoa normalean, goruz joaten da. Eta hala ere, gauza batzuk egiten dira, pisuak endu, eta beste batzu handiago eman. Hori egiten da, urtero aurrekontuko nartzerakoan da balorazio egiten. Hemen ere gauza berdina planteatzen dugu, ez dugu esaten kendu behar denik. Orduan, hori eskatzen dugu, eta 20 urte ez dira alperrik pasa. Eta asko irakurtzaletasuna garatzeko programak indartzen daude bertan, eta egin ditugu azken urteotan, bereziki azken urteotan, irakurtzaletasuna indartzeko programa ugari asko egin ditugu, diferenteak. Ez bakarrik helduentzat, baizik eta umeentzat. Hori dana ikusin behar nola txertatzen den. Eta hori hemen ez da planteat, gu planteatu egin dugu, eta zuen bigarren emendakinak kendu indezue. Osea, gusten dugu, baloratu izan behar da. Eta horren baitan, hezkuntza komunitatea ere iritzia entzun da, orduan, erabaki behar dela zer, ingo beste osanek kendu behar denik. Eta hori da gure testuan dagoena. Beraz, mozio alternatiboa jarriko genuke lehenbizi, EAJ-PNV aurkeztutako mozioan, lehenbizi, bozketara eta ateratzen baldin bada, bestea bertan bera utziko litzateke. Beraz, mozio alternatiboaren alde, EAJ-PNV aurkeztutakoaren alde daudenek, altxa dezatela eskuan, aurkan, beraz, mozioa onartutzatzen emango genuke, eta bestea bertan bera utzi, eta hurrengo gaiarekin jarraitu, honek 15. dio. Tolosako Alderdi Sozialistak komunitateko autokonpostagailuen inguruan aurkeztu duen mozioa. Nolabait aurkeztu du mozioa hasiera batean, baino ez da kontuan izango, noski eta adostu dute EAJ-PNV eta Alderdi Sozialistak mozioa, eta hau kontutan izango da,
lehenbizi, eta gero kontramozioa o mozio alternatiboa aurkeztu du EA Bilduk, eta leheno egindan bezala, egingo nuke lehenbizi irakurri mozio adostu hau, gero alternatiboa, jarriko genuke bozketara, behin debate izan da gero, jarriko genuke alternatiboa bozketara, ateratze baldin bada, bestea bertan bera geratuko litzateke, ez baldin bada ateratzen, bestea bozketara jarriko genuke. Hoi beti bezala. Beraz, mozio adostua, Tolosako alderdi sozialistak eta Tolosako EAJ-PNV alderdiak aurkeztua honela dio. Tolosako udalerriko zenbait auzoetako autokonpostagailuen sistemaren inguruko hausnarketa abian jartzeko alderdi sozialista eta EAJ-PNV-ren mozioa. Tolosako alderdi sozialistak eta EAJ-PNV taldeak eskatzen diote udalari bat. Azter ditzala sakontasunez Tolosako auzokonpostagailu sistemen egoera, bai osasun ikuspegitik eta baita ikuspegi ekonomikori begira. Erabilera eta eraginkortasuna. Bi, auzokonpostagailu sistema horren azterketak ematen dituen ondorioak jaso ondoren, udalak guzti horiek mahai gainean gaineratu ditzala, ondorio horiek eztabaidatuak eta partekatuak izan daitezen. Hiru, horren baitan, udalak hartu beharreko erabakiak zaborren kudeaketa egokia burutu ahal izateko. Hau da nolabaite aurkeztu den mozioa eta mozio alternatiboak EH Bilduk aurkeztutakoa honela dio. Auto eta auzokonpostaz etorkizun jasangarri baten alde. Hondakinen kudeaketa eta gestioa azken urteetan gatazka iturri bilakatu da Gipuzkoan. Gure gizartearen isla da sortzen dugun hondakinen kopurua, eta zentzu horretan gure gizartearen geroratzearekin erabat lotua dago. Geroz eta gehiago birtziklatu orduan eta gizarte orekatuagoa eta jasangarriagoa eraikitzen dugu. Bide horretan, hondakin organikoaren gainean konpostajea bezalako teknikak leku desberdinetan zabaldu dira. Zakarpoltsako frakzio zati importanteena izan da egoki kudeatuta erabat birtziklagarria baita. Hondakin organikoa konpost bilakatzen da eta horretarako dagokion tratamentu eta zaintza behar ditu. Tolosan, horren sustapenari begira, autokonposta garatu da azken urte luzeetan, zeinaren bidez, lursail bat duten norbanako familia unitateek beren hondakin organikoa kudeatu duten. Hurrengo pausua, lurzatirik izan ez eta frazio organikoa kudeatu nahi zuten familiei auzokonposta egiteko aukera zabaltzea izan zen. Bi aukera hauen bidez, hondakinea sorgunean bertan kudeatzen da. CO2 isurketak mugatzen garraiatu behar ez delako, tratamentu gastuak mugatzen. Konpostaje plantara eraman behar ez delako eta kontzientziazioan lan egiten. Parte hartzen duten familiek, sortzen dutena ongarren nola bilakatzen den ikusten dutelako. Hau guztiek kontutan hartuta, Tolosako udalak ondorengoa adosten du. Auzokonpostagailuen mantenu ardura udalarena den neurrian, hauen mantenua, kandaduak, egotea, txukun mantentzea, bermatuko du udalak. Auzokonposta hobetzen jarraitzeko, ikerketa bat burutuko du udalak, auzokonpostan parte hartzen duten familien jarrera ezagutu eta bataz beste sortzen duten hondakin kopuruaren informazio izateko besteak beste. Herritarrek horrelako kudeaketa sistemen alde pausoak ematen jarraitzeko, kanpaina bat abiaraziko du udalak eta hala eskatuta auzune berrietara zabalduko du auzokonposta. Tolosako udala sistema hobetzen jarraitzeko konpromisoa hartzen du. Eta hau parte hartzaileekin batera garatuko duela hitz ematen du. Tolosako udala ahalik eta gehien birzikartzearen alde eta ahalik eta kalitate gehieneko frazioak biltzearen alde lan egingo du. Tolosan garko duez. Bueno, hau da nolabait EH Bilduk aurkeztutako mozioa. Beraz,
debatean, baldin baduzue, zuek zer. Kaixo, artxitan guztioi. Bueno, esate baterako, adostutako mozioa jendearen kexen ondorioz dator, eta guk azkenen eskatzen duguna dela horien ondorioa, ikerketa bat egitea, jendearen kexen aurrean, jendea kexa gehienak ziren usaina, eltxoak, arratoiak, autokonpostagailuren egoera oso txarra dagoela eta horren aurrean ikerketa bat egin behar dugu, eta gero ikerketa horren ondorioak mahai gainean jarri eta gero erabaki batzuk hartu. Hori bakarrik. Bueno, arratsaldeon. Lehenik eta behin, Tolosako agrupación de Tolosa del PSOE, Kristianek aurkezturiko oinarrizko mozioa, ondoren erretiratu izan dena, EAJ-rekin batea adostu dutenaren sartu dutelako, baina irakurriko nuke pleno ontara lehenenik eta behin aurkeztu zen mozioa. Eta horrela dira. Tolosako alderdi sozialistak, Amarotz, Agiri, Zabalarta eta Larramendin dauden komunitateko autokonpostagailuak epe oso laburrean kentzea eskatzen dugu arrazoi hauengatik. Erabilera urria, sortzen den konpostaren erabilpen balio eskasa, mantentzen lan kostu altua, eta bere osasun gaiztasunagatik. Usain oso txarra eta eltxo eta beste insektuen ugaripena udako temperatura handiengatik sortzen ditu. Ondoren gazteleraz dago eta amaitzen du Tolosa, julio del 2016, Grupo Municipal PSE, Cristian Fernández Susin. Hau da mozioaren oinarria, gero udala EAJak edo udal gobernuak PSE-ekin batea adostu dute beste bat eta idazkaria Jose Luisek irakurri du hori. Honen aurrean guk mozio alternatiboa aurkezten dugu eta kurioso iruditzen zaigu, ezta? Bihar errausgailua egiteko baldintza pliegoak onartuko diren egunean, hau da 35 urtez Gipuzkoarrak azpiegitura erraldoi zor izugarri baten aurrean hipotekatu gaituzten obran baldintza pliegoak onartuko diren bezperan auzo konpostak kentzeko oinarrizko mozio hau aurkeztea PSek, ezta? Kasualidade, Asensio, momentu honetan errausgailuaren bultzatzaile nagusi bilakatu den pertsonak, Tolosako udaleko zinegotzioi nahiko harro aldarrikatzen nahi dena azpiegitura hau eta honen beharra, errausgailuari ingurumen zentro deitzen dio, ez? Gure ustez ingurumen zentro deitzea errausgailu bati oksimodon bat da, hau da arma inteligenteak edo inteligentzia militarra bezala, imposible bat, kontrasentido bat zentzuan bertan. Halare, mozioaren arrazoia eta oinarrizko mozioaren arrazoia ezakit ezotedan izango errausgailuari, monstruari jaten emateko. Nahikoa ez daukanez, jaten eman hartzaio bere eltzak eta bere labeak asetzeko, ezta? Eta zentzu hortan, kuriosoa da, PSegia ez ditulako ez da formak zaintzen. Urrengo izango da, birtzikalatzearen kontra agertzen zatela, ze errausgailuak dena irentsi behar du eta behar du zer erre. Nez dagoen indikan ez ikustuen esan, zer egingo dan bertan ateatzen diran loiekin. Ulertzen dut, nahiko egoera inkomodoan jarriko zuela EAJ eta horregatikan lortu dezuela mozio hau oinarrizko mozioa kentzea eta azterketaren inguruko hausnarketa egiten duen mozioaren gatikan aldatzea, ezta? Baina kuriosoa da, gogoan daukat, zuek udalean sartu zineten, nola nahi jende batek deitu nindun, autokonpostan kidezian jende deixente deitu nindun, esanez, udaletxetikan nola deitzen izitzaien, baita patxibea ere parte hartzen ari zen ikerketa hortan, jakiteko, autokonposta hauek zer nolako arrakasta, zer nolako jarrera zaukaten parte hartzaileen artean, ezta? Nei ulerta ziziaten arabera, nik deilik ezun jaso, ez delako autokonpostek egiten, bai autokonposta, kentzeko asmoz egiten ezia debidek, eta baina, azkenean entzen duten jendu, ezta? Orduan, kurioso iruditzen zait, berriro, azterketa bat egitea, eta iruditzen zait, eta ikusita, PSek oinarrian, mai gainean jarri duen mozioa
zein da, azterketara erabili nahi duzuela, justifikazio bat bermatzeko edo bilatzeko, eta albotikan, auzo konpostador hauek kentzeko justifikazio bila, ezta? Orduan, lehenago, Jokin, zuk azesan aurreko mozioan, ez? Azesak esan zenun bezala, ez? Baloratu egin behar dugu gero erabakiak hartzeko. Kasu honetan, azeksetan erabakiak hartu dira, murrizketak eman dialako, eta kasu honetan, ikerketan iruditzen zaigu ondorioak idatzi dituzuela, eta neohizkuntza bat erabiltzen dugu lasarri, ez? Esateko, bueno, baloratu, ikertu, erabakiak hartuak dituzuenean. Gure ustez, auzokonposta eta autokonposta, biak, autokonposta urteak dira martxan jarri zala, baina baita auzokonposta ere, sistema eta kudeaketa sistema egokiak dira. Horrek ez du esan nahi, hobeto kudeatu ezin daitezkenik, ez da gutxiago ere. Baina ongi kudeatzea, usaiak, arratoiak, kandaduak egotea, txukun mantentzea, horren ardura, udalarena da. Udalak bermatu behar du, hori egiten dela, beste herriko zerbitzu guztiekin bezalaxe. Diot, kudeaketa eta arazo hoiek ez dira auzokonpostagailuak txarrak, desegokiak direlako, baizik eta hoien ardura daukan eragile, agente edo administrazioak ez duelako bere lana egiten. Eta zentzu hortan behintzat, ezin dugu kudeaketa txar bat erabili sistema egoki bat kentzeko. Sistema hona dela diogu, hondakinak sorgunean kudeatzea delako moduik egokina. Sortzen ez den hondakina eta zirkuitotik ateratzen den hondakina ekonomikoki merkegoa da. CO2 isurketak murrizten ditu garraio zerbitzuan ezalako kamioiak ez dituztelako bueltak eman behar. Gogoratu nahiko nuke Tolosako udalak 20-20-20 alkateen ituna sinatua daukela, uste Kopenhageko edo Pariseko ituna ere, ezagitzen zen azkenekoa, baina azkenen CO2 isurketak murriztea bere burua behartzen duen proposamena edo egitasmoak sinatuta dauzka, 20-20-20 egitasmoa izango litzake 2020-erako 120an CO2 isurketak murriztea, 120an energia konsumoa gutxitzea eta 120an energia berriztagarrien produkzioa igotzea, ezta. Beraz, auzokonpostak eta autokonpostak hondakinak sorgunean kudeatzen ditu, gastu ekonomikoa murrizten du, ez dugulako garraioa ordaindu behar, ez dalako tratamendu kudeak eta gastuak ordaindu behar, ez diralako tonako 75-80 euroak ordaindu behar, CO2 isurketak murrizten laguntzen du garraioak eta bertan kudeatzen dalako, kontzientzia sortzen du, importantea, eta noski izango dula zer hobetu, denak dauka zer hobetu. Eta gure ustez, ikerketa egitekotan horretara bideratu behar da. Hau da, nola egokia dan sistema bat hobetzen dugu egokiago izan dadin. Eta gure ustez, era berean, eskaerak dauden neurrian, aldezarrean badago dako eskaera, horrelakoak jartzeko proposamena ere aztertzea eskatuko genuke. Geroz eta birziklatze tasa handiagoak izan, geroz eta frakzio kalitate hobegokoak izan, ordun eta etorkizun orekatuago eta etorkizun hobeago bat ere izan igalako guretzako, gure ondorengoentzako eta gure ardura dalako gizarte bezala, norbanako bezala daukaguna. Gure ustez, eta berriro diogu, PSek eta EAJak adostu dezuen irtenbide, erdibideko irtenbidea luzera begirako eta ikerketa bat garatzea eskatzen dunak ondorioak jada idatzia ditu eta PSek eskatzen duen bezala ala braba auzokonpostaren defenestrazioa edo likidazioa izango litzake. Koste ekonomikoak diozu, Kristian, koste ekonomikoak lorezaintza zerbitzuak kudeatzen du pliegutan, balditza pliegutan ala da golako, orduan zerbitzuaren truke barneratuta dago kudeaketan, beraz, koste ekonomikoena beste zerbitzuak ematen dian bezala, edo kasu honetan loreen edo jardinen mantenuan barne bilduta dagon kudeaketa bada. Usaia, zikina, hori guztia ulertzen dut udal gobernu eta PSek eta EAJ daukazuen akordio horren baitan zuen ardura da. Hau da, gobernua duzuen kideon ardura da hori ez da gertatu bermatzea. Zuen ardura da, orduan ez
zuen ezeginak edo zuen egiten zuen etxeko lanak ez bestei ardura bota. Orduan, nahi zintzoki iruditzen zait ondo idatzi dezuela, ze hemen argita garbi erakusten dezue zer nahi dezuen. Erre, dena erre. Dena, kasi lehiotik botatzeakin ondakinak egokiago litzak, ezta? Orduan, iruditzen zaigu mozio hau eta jarrera hau iraganekoa dela, errauskailua bezala, xe. Eta, bestalde, aurkeztu dezuen zuek azkenen aurkezten dezuen mozioa, irtenbide edo erdibideko, aurreko mozioan bezala, baloratu beharreko, ikertu beharreko arazoa dela, baino erabakia eta ondorioak idatziak dituzuela. Orduan, guk ez dugu zuen alde egingo, iruditzen zaigu ikertu beharrena da eta garatu beharrena da eta hobetu beharrena da badagoela zer hobetu. Bide honetatik jarraitzeak merezi duela. Eta zentzu horretan iruditzen zaigu zuek ere eta mozioa modu inklusiboan onartua denok onartua izan dadin idatzia dago eta zuek ere onartu beharko zenuketela guk aurkeztu dugun mozio hori. Gauza asko eta ez dakit, gai naizen modu ordenatuan esaten eta ondo bukatzen. Urtea pasa dira, baina badirudi urte gehiago pasa beharko dutela, ez? Zenbaitek ez dute ulertzen zer berdintasun dagoen bilketa eta tratamenduan. Bilketa da gauza bat eta hori da guri dagokiguna udala bezala eta tratamendua da beste gauza bat. Hasiko naiz esaten, hartu dut zuek aurkeztutako mozio hau oso azkeneko momentuan eta bistazo bat botata, hasiko naiz esaten zerekin gauden ados. Nik uste interesgarria dela. Uste du gurean azaltzen dela hori, baina bazpare, argi gelditu da. Tolosako udala sistema hobetzen jarraitzeko konpromisoa hartzen du eta hau parte hartzaileekin batera garatuko duela hitz ematen du, erabat ados. Tolosako udala ahalik eta gehien biziklatzearen alde eta ahalik eta kalitate gehieneko frakzioan biltzaren alde lan egingo du. Erabat ados hori ari garelako egiten. Esaten dezue eta nik uste dut honegatik esango degula ezetz gehien bat, ezta? Auzokonposta hobetzen jarraitzeko ikerketa bat burutuko da udalean. Zer gertatzen da honekin? Jartzen duela auzokonposta eta konpostaje, autokonposta edo konpostajea berez, herrian egindakoa, bilketa guztiaren zentro bezala, ez? Oinarri bezala jartzen du. Izenburua berak ere gauza bera, ez da? Auto eta auzo konpostaz etorkizun jasangarri baten alde, ez? Hori da oinarria. Esango genuke, párrafo bat irakurriko dut. Conforme a dicha instrucción, la Viceconsejería de Medio Ambiente considera el compostaje comunitario como una operación de prevención de residuos en sentido amplio y no una actividad de gestión de residuos, siempre y cuando se cumplan los umbrales fijados en el apartado primero de la citada instrucción. Aurreago ere esaten du, aholkatzen duela beti ere auzo konpostajea egitea en poblaciones o en zonas residenciales de baja densidad. Adibidez, kasu konkretu bat jartzearren, Hernani izan zen sistema hau atezatekoa eta pixka bat pioneroak beraiek etzinen izan lehenengoak, baina bai gehien bultzatu dutenak. Jarri zituzten hainbat auzo konpostaje puntuak eta obari ematen zen horiek erabiltzeko eta zer gertatu zen, obari ematen denez, jendea apuntatu zen asko. Iristen da momentu bat, ezin direla gehiago jarri. Ze horrek ere badauka bere limitea, ezin dira herri guztiak eta herri guztia autokonpostajez edo konpostaje komunitario hauetaz bete. Orduan egin zuena da murriztu, horren ona baldin bada bete dena, ezta? Etzazu atera, ez da gramo bat ere. Baina horrek dauka hori, demagogia puntu hori eta geho gaina onartuko dizut daukala punto didaktikoa, hori bai, hori badauka. Baina, punto didaktikoak eduki behar du bere lekua, bere momentua eta tamaina. Ezin da dena autokonpostajeaz bete. Eskertzen diot, Kristiani, honea ekarri izana herritar batzuen kezka eta hitza. Ez gaitu jarri inongo bretean, eskertzen diogu eta, eskertzen diogu herritar, honea etortzen den herriten bakoitzari, eta etorri nahi baldin badu, edo zinen hauan etortzea.
Esan bezala, hemen zuek jartzen dezue kompostaje komunitario hau edo auzo kompostaje hau jartzen dezue oinarri bezala. Guk oinarri bezala jarri behar baldin badiogu zerbait izango dira edukiontziak. Pixka bat oinarrituta zuek egindako estudioaz, eidemak egin zuenez, esaten zuen edukiontziz egitea bilketa zela hobena. Halare, bilketak ditu puntu asko, edo hanka asko, edo adar asko, ezta? Bat izango da, eta oinarria edukiontziz jasotzea. Beste bat izango da, atezatekoa egitea, ari gara egiten peskaderiatan, arrendegitan, ari gara jasotzen bertan. Esan genezake hori nolabaiteko atezateko bat dela, kartoiarekin ere moldatu gara. Eta nola ez, autokompostajea ez da pasatako legealdian inventatutako gauza bat, aurretik dator. Ondo dago, eta hori bultzatu egin behar da. Kompostaje komunitarioak beste puntu bat izango da, baina zer gertatzen da, horrikusi behar dela, zenbat kostatzen den, zenbat ateratzen den, eta Kristianek horren ongi esan duen bezala, arazorik sortzen duen edo ez. Zer geneukan, orain arte guk sistema aldatu genuen, oinarrez jartzen ditugu edukiontziak eta ez ditugu autokompostaje horiek ukitu. Zergatik, lehenengo probatu behar dugu, gu daukagun sistema ona dela eta funtzionatzen duela. Dala jasangarria, hitz batean. Erosoa dela, asko jasotzen dela eta gutxi kostatu. Eta orain datu horiek badauzkagu, 70-etik gora goaz, ezta? Orduan nik uste dut hasi gaitezkela beste zerbaitetan pentsatzen. Esan genezake, jasotzen ari garen konpostori ona dela. Datu hori badaukagu, mankomunitateak egin dizkigu karakterizazioak. Karakterizazio guzti horiekin goazen ikustea ze kalitatezko bilketa egiten ari garen. Eta orain egingo deguna da, ikertu auzokompostaje horietan zer gertatzen ari da. Leheno esandako guztia. Eta datu guzti horiekin aldatuko dugu aldatu beharrekoa. Eta gure objektiboa edo azkeneko puntua izango da, betikoa egitea bilketa ahalik eta efizienteena. Eta efizientea esan dut behin baino gehiagotan. Da eraginkorra egitea ahalik eta gehien salkatu, modu erosoenean eta modu merkeenean. Orduan, nik uste dut, guztia osatuta daukagunean, ez dezagun jarri ondorio aurretik eta gero ikerketak eraman behar gaituela aurrera, ez. Badakigu, gure azkeneko puntua zein den badakigu, orduan, ikerketa guztiak egitera eta ze hobekuntzak jarri ditzazkegun honetara horregatik, zuenera ez ezkoa bozkatuko dugu eta nola ez, gurea baizkoa. Pena manten dit batxi, ez egon izana, plenoa prestatzeko aukidegun bileran, Jokin eta Olatziara, lehenengo gauza aipatu detena izan dalako, ez nula bilketa sistemaren inguruan aipurik egin nahi, mozioan, ez da bai dantzuak saiesin nahi diturako. Guk inungo momentutan ez dugu aipatu, bilketaren edo frakzio organikoaren erdigunean auzokomposta egon behar denik. Inungo momentutan. Hori ulertu alin badezu, gaizki ulertua, Olatzeta Jokini lehenengo gauza eta Kristiani, Olatzen bulegoan, azaldu diotena dela testua ez du aipatzen. Edukiontzi, txintxilikario, ezar, ez ulako ez da bai da antzu batean erori nahi. Horregatikan, bintzat, eta ez dugu erdigunean autokomposta, ez da auzokomposta kokatzen. Kuriosoa ere, zuk arazotzat jarri duzun puntua, aurreko bileran arazotzat jarri diatena, bai Jokinek eta baita Olatzek ere beste bat izan dela, ezta? Eta zan, Tolosako dela sistema hobetzen jarraitzeko konpromiso hartzen du, eta hau parte hartzaiekin batera garatu nahi duela hitz ematen du. Hoi izan da arazo jarri diatena, eta zuk ez du arazotzat ikusi. Baina, hoi nabardo txikia da. Baina bai, esan nuke guk ez dugu sistema hau erdigunean jartzen, baina bai iruditzen zaigu interesantea dela eta jarraitu beharko litzakela hobetzen, eta azkenik berri azpimarratu nahiko nuke.
sistema honen kudeaketaren ardura zuena da, eta kasu honetan gaina zu zinegotzi modun eta arloko batzorde buru gisa zurea, patxi. Usaiak, arratoiak, kandadu faltak, jendearen portaera hankarrak, azken batean, zure departamentuen kudeaketa eta zure kudeaketaren arduran datza. Eta gero azkenik, asko jaso bai, berezita jaso ere, esaten duzu, gutxi gastatu ere, efizientzia, baina efizientzian badago beste puntu bat importantea da. Eta da, frakzio edo jasotzen den horren kalidadea. Eta bi aldiz egin duzu aipamena, baina azkeneko ñabardura hori iruditzen zait oso importantea dela eta ez zuela aipatu. Esan dakoa, modu hortan redaktatu baldin bada eta edukiontziak eta bilketa sistemak utzi baldin badia izan dira, barnerakorra eta modu inklusibo batean redaktatu nahi izan dudalako. Ez inongo momentan sistema hori edo autokomposta herrigunean jartzen dalako. Bueno, ja, pixkat debateari bukaera emateko. Iruditzen zait bai batzutan etzala entzuten. Porque entzungo bazina, esatea ez dezula debatean sartu nahi, egin duzunen olako hasiera gogor bat, egin bat alderdi sozialistan kontra, eta mozioaren helburu nagusia dala monstruari jaten ematen, eta gero esatea ez dezula debaten sartu nahi, eta zuk ez dezula nahi izan olako zean sartzea, da pixkat, bai, txokantea, erabatea esateko, ez? Baina, bueno, nik uste debatean garbi ikusi dela bakoitzaren postura zein dan, orduan bozkatera pasako ginek. Bozkatera... Testua ikusi detenen, zuei aurkeztuta gero, etzegoela adosteko aukerarik, hitzak eta ez idatzia, zentzu hortan jondia, hitzak gogorrak izan dira, bihar, 35 urtetarako hipotekatuko gaituzue EAJak eta PSek. Horregatik handira gogorrak. Baina, adosteko formula egon izan balitzen ere hitzak, bestelakoak izango ziren. Gogorra dana da, hurrengo urteetako nola uztailaren 30 batean 35 urteetako hipotekatzen gaituzuen ikustea. Bueno, ez da hori debatea, ez da erraus gailua inondik anila ere, mozioa beste auzo konposta gailua eta ari ginen, eta, bueno, behin ja posizioa garbi gelditu dira eta bozketara pasatzen dira. Orduan, bozketara jarriko genuke eta lehenbizi alternatiboa, oda, EH Bilduk aurkeztutakoa, beraz, horren alde daudenek, altxa ezatela eskuan, aurkan, beraz, ez da onartzen, horren jarriko genuke jatorrizko mozio adostua, mozio adostuaren alde daudenek, altxa ezatela eskuan, aurkan, beraz, onartutak ematen da, mozio adostua. Hurrengo gaiarekin jarraituz, eta azkena, 16garrena, galdera eta eskaerak. Eguna dituzu nahi, zoriontsuak izan da ondo pasa. Bai, hau da uda aurretik izango dugun azkeneko osoko bilkura, beraz oporrak ondo pasa, eta irailean izango dugu datorren osoko bilkura. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.